Asko eta asko, Ebro ibaiaren ondoan zeuden mendi garai batzuetan, Felices izeneko gizon bat bizi zen. Felices denon laguna zen, baina batez ere haurren laguna, eta haurrek ere asko maite zuten Felices. Batzutan jendeak galdetzen zion. Zergatik deitzen dizute Felices? Pozik, alai eta zoriontsu bizi naizelako. Egia esan, zure amatxok izena proposa aukeratu zuen zuretzat. Beti pospozik zauderako. Ona, agur, jun behar naizela. Agur. Felicesi asko gustatzen zitzaion oinez ibiltzea. Horregatik askotan etortzen zen Vianara. Baina ez pentsa garai horretan Viana orain bezalakoa zenik. Ez, askoz ere txikiagoa zen. Egun horretan, hauntz eta ardiak zelaian utzita, gure herrira etorri zen. Kueto ondoan eseri eta ezetz asmatu norekin topatu zen. Bai, Vianako haur batzuekin, zuek bezala. Eta aurrekin hasi zen hitz egiten. Felices, zenbat kilometro egin dituzu gaur? Gaur ez asko, bildot txikiak dakazkit eta nekatu egiten dira. Aurten zenbat zuhaitz landatu dituzu? Asko, eta zuek ere landatu behar zenituzkete. Frituak eta itxala izan nahi badituzu. Nasa zora, Felices? Kuebas, Bargota, Aras eta Longar ingurutik ibiliko naiz. Jo, guri ere gustatuko litzaiguke leku askotara joatea zu esan. Bai, badakit, baina zuek gelditu behar zarete zuen herria zaintzen eta asko maitatuz. Jolina! Handitzen zaretenean eukiko duzu denbora beste leku batzuetara joateko. Zuenez, Felices oso jatorra zen. Behin mendira joan eta ez zen gehiago itzuli. Vianako neskamutilak handitu ziren, baina oraindik gogoan zuten Felices izeneko gizontxo hura. Eta haien aurrei asko hitz egiten zieten berari buruz. Denbora asko pasa zen. Nafarroan gerrate ugari egon zen, eta Viana ia desagertu ere egin zen. Orduan, gizon handi eta ausar bat etorri zen, Antso zazpigarrena indartsua.
eraiki nahi dut, hiri handi eta polit bat izan dadin. Gora Antxo! Gora erregea! Pizkada gorago. Berago, berago, berago. Eskerretara. Aizu, arkitekto jauna, problema bat daukagu. Bano ara. Jo, ze polita geldituko da. Bai, egia da. Venga, lana bukatu behar degula. Aizu, badakizu dituko den herri hau? Uste dut, Viana dituko diotela. Aizu, pasa arriba. Tori, kontuz, asko pisatzen duela. Horrela, guztion lanarekin konturatu orduko, Viana herri handi bat zen, bere eliza, gaztelu, harresi eta ateekin. Otsailaren bata zen, eta horrek erregearekin hitz egin nahi zuten. Jauna, haur batzuk hitz egin dute zurekin. Zar daitezela! Zergatik deitzen dizute Antxo indartsua? Oso gudari ausarta izan naizelako. Eta zuk ezagutu zenuen Felizez? Ez nuen ezagutu, baina oso gizon ona zela kontatu didate. Guzera hau eskatzera etorri gara. Vianako harresiaren ate bateri bere izena jartzea. Denok berarekin gogora gaitezen. Hortik hasita, otsailaren batean, San Felices egunea ospatuko dugu. Juhu! Ze idea ona! San Felices beti ematen zigun zerbait. Zuk zer emango diguzu. Bi gauza emango dizkizuet. Batetik, Vianako fundazioaren forua, arrano beltza nire ezaugarriarekin. Eta bestetik, San Feliceseko egunean aurreko bana. Hori, guri ere eman dirua. Bale, zuei ere emango dizuet. Guk ere opari bat daukagu zuretzat. Abesti bat asmatu dugu eta urtero abestuko dizu. Hori, goza Felicesera abestera. Agur! Agur! San Felices eta Antxoren istorioa izan da. Gogora ezazu, otsailaren batean, txanpona jasotzen duzunean. Eta hala zan, ez bazan, sar dadila kalabazan. Eta irten dadila, Vianako plazan.